Buenas tardes. Vamos a hacer la rueda de prensa. Gauza bera esaten ari da, Espainieraz eskatzen zaie, argazkilariei eseri ondoren erabilez dezatela flash erabili. Eta gurekin dugu zuzendaria Ben Affleck eta bere aktorea Alan Arkin. Ja, nork egin behar du lehenbiziko aldera, mesedez? Egunon, galdera Ben Affleckentzat da, bai, zutitu mesedez, Ben Affleckentzako galdera. Bere hirugarren filma da, eta Alan Arkin eta John Goodman parteak dira komedian zuzendu duen lehenbiziko gauza, eta jakin nahi nuen ia zer iruditu zaion, nola egin dion aurre horri. Tira, filmaren kontua da, hiru tonu bezala daude leian, hoietako bat da halako satira bat, badu komikotik, eta pensatu nun, potentzialki, horrek suntsitu egin lezakeela seriotasuna, azken parteko seriotasuna, ikusle kontuan hartu behar dute, baituen arriskua, orduan sorte hona izan nuen, bi antzezle nituen, ez komedia egin dezaketenak, baina hain errealak eta sendoak direnak, non, edo keinu bat izan zen ikuslentza, eta haiek esaten zuten guztia oso reala ematen zuen, beraz Alan eta John Goodman biak salbatu egin dute, eszena hori, nik hori moztu egingo nuen, baldin eta azpijana egiten bazioten filmari, baina zuten alakarik egiten, jendea parre egiten du, eta hori Arkin eta Goodman jaunen kreditua da, inondik ere. Zuzendariarentzat, azken aireportuko estenetan badirudi fikzio gehiago dagoela, tensio gehixeago jartzeko, jakinen nukezen badagoen errealetik, hor. Eta beste galdera bat, artxibo gelatan, estena batean, agertzen da marka bat esaten duena A50, eta ez dakit filmaren egindako referentzia da, nori jakinen nuke. Bai, azkeneko partea da zalantzari gabe fikziozkoagoa den partea, baina irudika dezakezuen bezala, oso zaila da hori hiru ekitalditan sartzea, erreala denean, ezin da dokumental dramatiko bat egin, tensioa sortu eta gaineratu egin behar duzu, eta erritmoari eutsi, naiz eta bizitza errealean denbora gehiago joango zen. Klimaks bat eskuratzeko tensioa eta arriskuarena, bizitza errealean checkpoint guztiak pasatu zituen, kontrol guztiak, sartu ziren zaingelan, eta hegazkina konpontzen ari zinean, beraz eserita zeuden eta oso urduri. Eta ia harrapatu zituzten, baina haiek ez zekiten, beraz hori kanporatu ahal izateko estena dramatiko horiek, eta trailerrean oso ongi ikusteko, eta horrela. Autoen jasarpen horrekin, errealetik bazeukan, eta datu garrantzitsuak ziren, persona horiek bizirik diraute oraindik. Eta oso zehatza izan nahi zaien bizitzekiko, eta historiaren bulkada zen, alde egin zuten persona horiek, Kanadako enbaixadara sartu zirela, eta ziak atea zituela, film bat egiten zegoen talde bat bezala, baliz bezala. Bai, artxibo geratan badago A50 marka, eta jakin nahi nuen ea izenburuarekin zer ikusi duten, zeren eta zenbakiek izkiak ematen dute filmeko, ez hori arbitraria izan da erabat, hori kasualitatea izan da. Esan nahi gehiago aurkitu duzu hortan, nik baino. Hori konparatu segungo
testu inguru politikoarekin eta bestaldetik Hollywoodeko giroarekin, ordun bai, filma egin nuenean, espero nuen oihartzuna izango zela, iraultza baten ondorio ez desiratuak, esaren ondorioak, bertan bera geratuta, eta Iraneko erregimen estalinista, oraindik ere hor dagoena, eta gero iraultza berdea eta udaberri arabiarra, eta pesatu nuen, hau izan litekeela halako lotura bat, ez dituen aintzindatzen geroko tragediak, nik uste dut jende guztiak ados dagoela, tamalgarriak izan zirela. Nik ez nuen uste filmekin erlazionatuta zegoenik. Gainera, film hau benetan dena da halako omenaldi bat, diplomatikoi egindako omenaldia. Urrutira atzerrira joaten direnak, atzerrian daude, edozein herrialdetan, eta batzutan arriskuan daude. Eta filmak gorazarrea egin aizien persona hoiei, orain ikusi dugu horren arrazoi bat, zergatik merezi duten gorazarre hori. Lanpostu hori oso arriskutsua baita, eta sakrifizio asko dakartza, eta askotan azken sakrifizio ere bai. Zorionak filmagatik, Arkin jaunari galdetu nenion, ea nola sortu zen John Goodmanekiko kimika, eta nola ikusten duzun Ben Affleck film honetan, zuzendari eta antzezle moduan, eta Ben Affleck ia nolako harremana izan duen benetako personaiarekin, antzezten duen personaiarekin. Tarteka, pantailari begiratu eta esaten duzu, persona honekin gustura egingo nuke lan. Eta nik ez nuen ezagutzen Jo Goodman, baina topatu nuenean, ez ginean elkartu platoan egon arte, orduan lagunak gara orain, adiskideak, eta oso eroso geunden, badirudi halako modu beretsuan egiten diogula lanari, musika, bertsua ere gustatzen zaigu, eta gauza asko ditugu komunak. Eta adiskide handia bihurtu da, eta suposatzen dut benek eukala halako intuizio bat, oso ongi ibiliko ginela hartuko genuela elkar, eta hala gertatu da. Batzutan gertatzen da, eta oso pozik nago hemen gertatu delako. Eta John inguruan, bai, guretzat egon zen gidoi gintza garaian, Chrisekin gidoia lantzen ari ginenean, berak ere hartzen du, Dallaseko aireportua sartzen denean, eta Toronton zegoen filma estrainatu zenean, lagun mundu egin digu eta oso aktibo garrantzitsu izan da guretzat, ura eta bere jendea eta familia oso ongi egon da inguruan izatea. Prozesu osoa balidatzeko nolabait. Kaixo, Roxana naiz, CV5 Argentinakoa, eta galdetunen izuen, zergatik erabaki duzun gai honen inguruan hitz egitea. Zer ikusi gehiago zeukan gidoiarekin, gidoia eman zeidaten, lan dramatiko bikaina iruditu zitzaidan, eta gainera benetako gertakizunetan oinarritua, bestela ezingo zenuke historia sinestiko. Eta uste nuen aktore talde ederra bildu nezakeela, eta bazeukan tensioa, seriotasuna baita komediare, eta bazirudien oro bat egungoa zela. Eta erakusten duelako nola implikatzen garen beste herrialde batzuetako arazoetan, eta ze arazo ekartzen dituen horrek, eta ze heroismoa ere ikusten den batzuetan. Lan egin izan du George Clooney, Jan Eslofen, eta hoiek produzioa lorrean ere onak izan dira, Warner Brothers ere bai, nire egin nahi nuen film motarako, beraz oso onkituta nago haiekin berriroan egin dudalako. Nire galdera benentzat da, Jon Garcia naiz, antzezlea naiz, eta jakin nahi nuke zein diren bi gakoak, zuzentzeko eta antzezteko, ni neu ere, proiektu berri bat aurkezten ari naiz, zuzendari eta antzezle gisa, eta jakin nahi nuke zein diren klabeak, gakoak, bi gauzak ongi egiteko.
Horren erantzuna baneki, ezin dizut esan. Niretzat, nik ikasi dudan gauza bakarra izan da jende oso adimensua kontratatzea zu baino hobeak direnak eta aprobetxoa hartzea eta zuzek bere gogor lan egitea eta apala izatea ikasi ahal izateko eta hobetu ahal izateko noski. Ezin dizut gehiagorik esan eta baina suerte dut zure proiektuarekin. Kaixo, ongi etorria Espainiara. Zorionak lanagatik, eta jakin nahi nuen, zer da zurezat erosoago? Ile luz txima horiek eta bizarra izatea edo zure benetako itxura? Gorroto nuen ile luzea. Nere semeaek esaten zidaten, mesedez, bizarra moztu eta zen nuen, ez, laneako behar dut. Eta alabak esaten zu baino, zelan netan nahi dute alako bizar bat izatea, mesedez. Eta ez zen eroso izan, baina alenek esan zidan benetako itxura zela eta eutsi zion itxura horri, baina oso gustura moztu nituen tximak eta bizarra. Kaixo. Zorionak filmagatik, galdetu nahi nizun, film honek ez gogorarazten digun 70ko eta 80ko filmaiek 3 días del Cóndor eta abarrek eta gisa hortako filmak, alako filmak zenituen gogoan gidoia irakurri zenuenean eta alako film bat egin zuela konturatu zinenean. Film honek abantaila bat zuen, funtsean kopiatu egin ahal izan dut nire film kutxunetako batzuen kopia egin. Oso garai ona izan zen Amerikako filmografian. Beraz lapurtu ahal izan dut film horietatik, aitzakia batekin, alegia, nik nahi nuela islatu 70ko estiloa, eta orduan iruditu zezan garai hartako filma zela. Presidentaren gizon guztiak, Kielin Kosta grabazena, eta beste film batzuk, asko Argeleko filma, beraz oso film zoragarria, oso zoragarria izan zen film horiek experimentatzea, nik uste nuen jendea ez zala espertuko, ala espero nuen, nik kopiatzen nahi nintzen, eta txarra dela esaten badiate, nik esango dut, 70ko estiloa kopiatzen nahi nintzela. Nire galdera Ben Affleckentzat da, interesa dut, Amerikako barne politikako alderdi batean filmari dagokiona. Deno dakigu baituen krisiak zerikusi handia izan zuela, Jimmy Carterren porrotarekin eta Amerikako aldaketarekin Reagan aukeratu zutenean presidente. Filmean iruditzen zait badagoela alako aintzatespen bat, isil gorde behar izan zela erreskate hori, politikoki rentagarria izan zitekelako Carterrentzat. Galdetu nahi nizun, ea Jimmy Carterrekin hitz egin duzun horretaz, edo filma ikusi duen, edo hori jakin izan balu, 80garren urtean lehendakari izango zen berriro. Elkarrizketa egin genion, Carter lehendakariari, presidenteari, azkenean haitzen da haren ahotsa, eta esaten du, bazuk esaten dezunaren antzeko zerbait, alegia, aprobetxal dezakeela egiteko honen, misio honen arrakasta jakin izan balu, ze bera egoera zailean zegoen, primarietan zeuden, Kennedy zeukan aurka, Reagan abantaila gehiago hartzen ari zen, eta berak esan zuen, ojala kontatu ahal izan balio jendeari, gero beste operazio bat egin zuten, eta Amerikar batzuk hil egin ziren erreskate saiakera hartan, eta ezin izan zituen lortu. Jomeni hain zegoeran sarri Carterrekin, non ezin zituen baituak askatu, harik eta Reagan presidente izan zen arte. Beraz, historia honetan, Carter eta historia ez zuen egoera hura probestu. Niri filma iruditzen zait,
erreala izan arren, iruditzen zait, errealizazioan, tipikoki Amerikarra. Zuk ordezkatzen duzu, Ipar Amerikako filmeko antzezlekutuna. Inspiratzen zarenean, inspirazioa zuretzat beti dago Ipar Amerikan, eta gero beti antzesten duzu, zuzentzen dituzun filmetan, hori egiten duzu takilengatik, edo egiten duzu pentsatuz protagonistak, zentralak, bete egiten duela filma. Bueno, ulertzen zaila. Bai, esan dizazuket, ez dela nahita egindakoa. Bai, Ipar Amerikarra da, noski, ni nire filmografia eskolakoa bai naiz. Baina saiatu nintzen, González Iñárrituren filmetatik urruntzea, ze hark ere errealismoa egiten du beste zeinek bezain ongi eta nazioartean, eta batez ere, bera, Mexikarra ere da, Ipar Amerika dena, baina tradizio cinematografikoa bestelakoa da. Rodrigo Prieto film hau egin zuen, eta nik nahi nuen gorde nazioartekotasun zentzu hori, eta alderdi desberdinak sortu genituen, batzuk atipikoak ziren Amerikako zinemarentzat, zuzendaritzari dagokionez, kontraste handia zegoen, nik nahi nuelako jendea oso urrun egotea, Iranen. Amerikarrek ikusten dute eta ez dute ezer ezaguna ikusten, beraz, niretzat protagonistan ezen aldetik, eta ez dakit oso Amerikarra den edo ez dakit beste protagonista bate, beste hile luzearekin edo hile orde batekin, ez dakit nola ingo zuken, baina jarraitzen du filmak protagonista tradizionalaren tradizioa. Nik nahi nuen persona erreala izatea, edo oso interesgarria, ez emaztea eta familia zuen pertsona bat, eta urrundu beharra zeukan person bat. Orduan, kendu egiten ditu, ziaren inguruan ditugun uste batzuk, dukatu egiten ditu, errefusatu. Nik jakin nahi nuke, ea, zure personaian interpretatu antzestu duzun Hollywooda, 70ko Hollywood zan beretan? Hori galdera generiko bada eta ez dakit erantzuten. Nik ezautzen ditut pertsonak ez kontzeptua, ez dakit generiko kontzeptua zer den. Bea bezalako produzitzaileak ezautu ditut, eta eroagoak ere bai, eta bea baino tontuagoak ere bai, eta baita produzitzaile benetan genioak zirenak, beste batzuk oso maitagarriak ziren, irudimentsuak, ausartak, mota guztietako produzitzaileak. Orduan tipikoa aitzen dudanean, orduan burmuina izaltzen dut. Eta egia esan, ezin dut antzestu era tipiko batean, nik antzestu dezaket persona espezifikoa, baina ez dakit tipiko izatea zer den, ez dakit erantzun dudan galdera. Nire galdera zuzendariarentzat da, jakin nahi nuen, ea uneren batean pentsatu zenuten Irango gobernuarekin harremantan jartzea, errealismo gehiago emateko filmari, eta hala bada, ea zein izan zen erantzuna. Bai, nahiago nuken Iranera joan izan banintz eta bertan filmatu, askoz errealistagoa izango zen, noski. Eta azkenean saiatu naiz kamera bat bidaltzen, edo bertako zinemagile batzuek, iaz metraje pixka bat egiten zidaten ikusizko efektuentzat, zeren eta oso zaila baita, eta autobusak, eta diru asko inbertitzen da, eta batzuetan diru hori gastatu dugu, 70ko autoak erosten, zirkuluak egiteko, plaza batean hori zientzia fikzioko gauzetan egiten da batez ere. Baina ez, estatu departamentuak ere ez dit lagundu, eta ara irintzi nintzenean, mugatutan egoen, eta harremanetan jarri nintzenean, zuzendari batzuen bitartez, haiek tradizio handia dute zinematografikoa, eta ez hauzen ditu zuzendari batzuk, eta haiek esan zuten,
Ba ezin izango duzu hemen filmatu. Behar bada berdeek botere hartu izan balute, bai, baina ez duzu sorterik izango, lastima izan zen. Zeren eta jende hori oso hunkitzen da mendebaldeko kulturaren aurrean. Segurazko kultura hor heldu egin du herrialde guztietan. Irandarrek mendebaldeko kultura ikusten dute ekialdeko beste herrialde batzuek baina hobeto. Baina ezin izan nuen egin eta sentitzen dut. Deigarria iruditu zait, komikien bineta horiek, eta baina egitate errealetan hasten da, baina hasten da gauza irreal batekin, komikiekin, zerratik? Bueno, bi kontu nabarmendu nahi ditut. Batetik ikusle eman nahi nizkien testuinguru historiko bat, beraz ez zea hasten enbaxada batean, eta jendea erotzen ikusita, eta suposatu zertan ari diran, eta bar. Nahi duzuna, horrek jartzen zaitu leku espezifiko batean, historia horren bitartez, ze nik espero dut jendeak gozatu egin dezala filma, eta ongi ulertezala, eta horretarako, eta halako desbiderak eta edo joera kentzeko. Nik nahi dut, nik jende ikusleari esan nahi dut, ikusiko duzun filma da historia gauza batzuk oso tensio handikoak dira, gertakari oso gogorrak eta oso arriskutsuak, eta gero dago Hollywoodeko gauza satiriko hori, eta danekin bat egin nahi nuen, jendeak bi tonu horiek ikus zitzan elkartuta, behar bada ez zuten ulertzen, baino geroago, alan dagoen eszenatara iristen direnean, oso ongi lotuko litzateke itxaropenekin, sarreran sartutako itxaropenekin, bitatik bat edo hori, edo bestela pensatuko duzen pitokeria bat zela filmak eta kito. Kaso, galdera hau berentzat da, filma bitan ikusi dut, eta olontonari ikusi nun, zen zaila izan alda zero burua antzestea, Jekyll eta Hyde antzeko esperientzia bat, eta bestetik, dibertigarria izango litzateke, jatorrizko argoa, inoiz egin ez dena, bai nahi nuke, eta bai ekoiztuko balute nik egingo nuke, oso dibertigarria izan da. Eta espazio jantzien kontua oso divertigarria zen. Turkiako manifestazioak baino hobea iruditzen zaidan. Eta beste partea zen, nire burua zuzentzea, bi gauza daude hor. Askoz arresagoa da bere burua zuzentzea besteak baino, hori ez da egia. Filma asko filmatzen ditut, eta Bea bezalako edo John bezalako aktorekin zaudenean, benetan idolatratzen duzun, goresten duzun jendea, ez? Ez duzu lotsagarri geratu nahi antzesle handi hoien aurrean, beraz, humilazioaren beldurra erabiltzen dut. Da oso beldur nuen, alanek ere izan zen beldur eta humilatu egin zen, baina ala ere aurrera egin genuen. Aurten, Irango film batek irabazi zuen atzerriko film honena bezala, eta zuk uste duzu film zinema izan daitekeela elkartzeko, bi herrialde elkartzeko modu bat. Eta gero galdetu nahi dizut, enbaxadan lanean ari den neska irandarra ere erreala da pertsonai hori? Ez bakarrik zen erreala. Baizik eta Irango lehendakari ordea da. Batzuek ez dute bere gain hartu nahi erantzukizuna, baina bera jarraitzen du. Sharon Mary deitzen zioten, ez da telebista sukaldean, da benetako emakumea, eta mozten dugunean benetako irudi batera antzesten ari da, eta haren ahotsa imitatzen.
Bueno, eta herrialdeen arteko hori ja zinemak lagun dezaken. Bai, Oskarretako parte unkigarriena izan zen, irabazi zutenean eta onartu zutenean, bazirudien sentimendu elektriko bat zen, zerbait lortu zitekeela. Bi herrialdeek gizaki moduan ikusi zaketela elkar artearen bidez. Eta sentimendu oso zoragarria izan zen Oskarrena. Eta uste dut hori arraroa dela hori gertatzea. Nire lagunei galdetu nien, Irango zuzendaria, eta nola uste duzu, autoritateek agintariek ikusi egingo dute filma. Eta kontrabandoz, DVD-en bidez, baina uste dut oso ospakizun ona dela Estatu Batuekin egindako diplomazia kolektibo hori. Beraz, zalantzarik gabe bai ospatzen du, baina Oskarretan ikusi duzuen une hori, In Separation filmarekin, hori bizitzan behin bakarrik topa dezak horrelako zerbait eta bai, gerta daiteke hori guztia. Baina, eta denok beharko genuke halako zerbait lortu. Benarkin, nostalgia handia dago 70ko zinemarekiko, ongi ezagutu zenuena, eta galdetu nahi nizun, ze aldatu den Hollywoodeko munduan 70ko hamarkadatik orainera. Asko zaharragoa naiz. Ze aldatu den? Ez dakit nola erantzun zure galdera. Ez dakit ze aldatu den. Ezin dut erantzun asko oso sentitzen dut. Batean inork ez du galderarik egin nahi, oso ongi, eskerrik asko. Tira, esan dezagun patilak pixka bat motxagoak direla gaur egun. Eta uste dut, bai, erantzun dezaket zati bat, parte batez behintzat. Bazeon alako askatasun ero bat 70ko hamarkadaren amaieran eta 70ko hasieran. Edo nor zuzen zezakeen film bat. Inoiz ez bazen nun ezer zuzendu, are errazagoa zen. Edo zeinak edo zer egin zezakeen. Jendeak gidoiak idazten zituen, filmak zuzendu lehenago ezer egin gabe, eta halako abandonu basati bat zegoen, ez dakit nondik sortu zen, baina horretako asko desagertu egin da une honetan. Gero eta zailagoa da film independenteak egitea, badago halako murrizte bat, filmak asko zaskriagoak ziren, nire ere utzi zidaten, oitala 30 urte. Ez nukan presupuesto handirik, baina filma egin nuen, eta bakar ikusi duten, beraz, nire filma egin nuen, estudioa erakutsi nuen, eta erakutsi egin zuten, esperientzia ia mirakulosua izan zen. Badakit niretzat ez litzatekeela orain gertatuko, eta ezagutzen ditudan pertsona gehienei ere ez, beraz, bai, orain erantzun dut. Oso ongi egin duzu. Hau berentzat da. Galdetu nahi zut, uste dut duela urte asko The Good Will Hunting egin zenuenean, zein dira zure oroipenak film hartatik gaurtik ikusita, ze azpimarratuko zenuke? Bueno, 25 urte nituen, filmatu nuenean, eta une hartan uste nuen oso zarra nintzela, baina orain badirudi ia aur bat nintzela zuzendu nuenean, baina divertigarri izan zen, eszenan sartu nintzen, eta pensatu nuen film guztiak izango zirela berdin, eta beti irabaziko nuela Oskarra, eta beti izango zela urtez urte, baina ez hori guztia oso bizkor gertatu zen, eta egia esan oso divertigarria izan zen, ongi pasatu genuen, gozatu genuen, ez nuen ulertu zein korapilotsua izan zitekeen bizitza, aurrera egina ahala, baina gutxienez gozatu ahal izan nuen unea, eta filma egiteko modu oso purua izan zen, eta ikasgai horrek merezi izan du.
ongi pasatzen egin genuen, guretzat behintzat. Ez zegoen alako autokontzientzia bat, hau ez bazaizie gustatzen beste ere ez, alanek esan duen bezala, egin ahal izatea molestiarik gabe eta aurkeztu ahal izatea. Eta hala izan zen, alako sensazio hon bat, oso divertigarria. Eta gainera lagunekin ari nintzen lanean, ez bakarrik bat, baita beste persona asko ere, etxekoak. Beraz, etxeko film bate gisakoa izan zen, oso divertigarria. Ben Afflecki galdetu nion, asko aldatu den filmean, Muntaian, gidoiarekiko, gaur egun asko, errezasunekin asko aldatzen dira, eta Alan Larkekin asko nabaritzen den zuzendaria antzezlea denean, lankidea denean, onerako eta txarrerako. Bueno, ni hasiko naiz eta gero Alanek erantzun dezake. Nik uste saiatzea, adiskidea izatea, lankidea izatea, ongi dago, lankide bat izatea, begietara begiratu eta jakiteko ea zure hartunea ona izan den edo ez, eta Montaia arreteari dagokionez, horra egiten dira filmak, nik horrela egiten dut, beste zuzendari batzuek ez, beste batzuek badakiten nola izango dan, ni ez nahi zainona, eta orduan behar dut, nik gauza material asko metatzen dut eta gero Montaia aretoan, iluntasunean, lasaitasunean, horrez dagoen beste presiorik eta hor hasten naiz ni Montaia egiten. Mozketa berdinak egin ditu beste filmetan bezala, zeren batzutan gehiegi filmatzen dut eta gero ilusio horrekin gero gauzak mozteko eta gero gauzak gaineratzen ditut, asko experimentatzen dut Montaia aretoan. Galdetu dizute, ea nola den lankide bat, zure lankide bat zuzendari izatea? Nolakoa den? Zure lankidea zuzendari izatea, oso arraza izan zen. Ben oso zehatza da zuzentzen duenean. Oso zorrotza. Orduan, interpretatzen antzezten ari nintzenean, ez egon transizio zentzurik, sentimendurik, sartzen nintzen estenetan, eta, pixka bat egon zen, alako nire alderdi paranoikoa, baino, hori joan egin zait bide batez, baina alderdi paranoiko horiek dira, antzezten ari nintzenean benekin, begiratzen nion begietara eta esan nuen, Jainkoa, zuzendaria dut begira eta ez lankidea, zuzendari moduan zegoen niri begira. Soa ikusten bainion, eta oso zehatza da zuzendari gisa. Eta zehaztasun horrek iraun egin du nirekin eszena bat antzesten zenean edo ez. Beraz, beak badaki zer nahi duen. Oso zehatza eta oso xehetasunei erreparatzen diena. Alan Arkilentzako galdera da, Oskarretik pasatu eta nola bizi zenuen gau bakoitza eta nola gogoratzen duen. Eta Ben Afflecki zein da zure urrengo proiektua, zuzendari gisa, antzezle gisa. Nirekin nahi zara? Ez zitzaidan burutik pasatu irabaziko nuenik. Hau da, izendapena, nominazioa, nire bizitza osoan esan dudana da, eta berriro diot, eta benetan diot, bihotzez. Badakidalako, nik atzera begiratzen dut eta esaten dut. Hau poza lan honetatik eta sarietatik atea dudana. Eta esan dezaket, honestasun handiarekin, gozamen handiena da nominazioaren unea. Zeren eta ez da espero ez duzuena, egundoko sorpresa baita, eta orduan biltzen zara beste persona batzuekin, miresten dituzun persona batzuekin, gehienak. Eta hori halako izaten da, eta oso derra da. Eta unibertsoaren nire ulerpena da, azken batean, unibertsoa esperientzia inklusiboa dela.
fisikoak ere gero eta adosago daude, dana elkarri lotuta dagoela, eta ezin dela ezer definitu munduan unibertsoan, ez bat duzu definitzen beste gauza batzuekin, batzuei elkartuta. Eta hori mingarria da, irabazten duzunean, haste zara pentsatzen berezia zarela, denbora batean, eta pentsatzen duzu gauza miragarrien bat gertatuko zaizu, halako amets inkontziente bat, baina inoiz errealitatea egiten ez dena. Eta galtzen baduzu, uste duzu porrota dela, baina hori tontakeria da, ze nominatu zaituzte, hori ez da porrota, ez da? Irabazteko unean, jendeak lagundu, galdetu itzan di, bueno, ez dakit, bertan ez negoelako, erraza, ez da? Baina orduan nire izena aipatu zutenean, orduan nire gorputza utzi nuen, eta nire gogoa ezen itzuli aste betean, eta itzuli zenean, esan zuen, ara, irabazi duzu, horratx? Beraz bai, esperientzia erabat anonimoa izan zen. Niri dagokidan ez, ez dakizen izango den nire proiektua, nire erantzuna ez da hain interesgarria. Ez, interesgarria. Niri liluragarria iruditzen zait. Kaixo? Argori dagokionez, amaiera iruditu zait, falta zaiola, apur bat, puntu kritiko pixka bat, Estatu Batuetako gobernuarekiko esan nahi dut. Hasieran narrazioan esaten zaigu arduraduna partean Estatu Batuak direla. Babes ematen diolako entrenatutako txoro horri esaten duzen bezala, baina gero galdu egiten da harago halako esaltazio aberkoi bat, eta hori sentimendu hori gauzatu egin nahi izan duzu, berez, edo Oskarrengatik izan da. Ez. Ez hori galdera trampa bada. Beti arretaz ibiltzen naiz, ez kezkatu. Aurkeztu nahi nuen, benetako egitate bat bezala, gertakari bat bezala, ez nion ikusleari ideia aldarazi nahi, nik laguna ditu eta republikarrak, demokratikoak, beste herrialde batzutan bizi direnak, eta nahi nuen persona horiek guztiek filma ikusi alizatea, eta halako ondorio batzuk ateratzea, bestelakoak, eta beste modu batera pentsatzea, eta bai, benetako gertakaria da, erresuma Batua eta Estatu Batuak Irango gauzetan sartu zirela, batez ere petroliaren inguruan, eta baita ezarri zutela. Horrek ez du esan nahi Estatu Batuak egiten duten guztia eragin txarra duela beste herrialde batzuetan, eta maila individualean persona horren nik uste emblematikoa dela, oso gogor lan egiten duten pertsonena, gauza heroiko bat egiten duela, besteen bizitza salbatzeko, eta nik uste dut historia horiek, persona horien historia oso polita dela. Ez dut ikusten nahi ez gauza harinkeria bat bezala. Hor ikusten baita gure noblezia eta zer egin dezakegun elkarren alde. Renua gustatzen zai, zergatik? Oso humanista delako zuzendari hori. Eta hori nahi nuen, ez nuen Renoir izan nahi, noski asko geratzen zaitu hendik, baina humanismoaren lanean hori nahi nuen transmititunik behintzat. Oso ongi esan da, oso ongi egin duzu. Aunkitu egin nauzu Renoiren kontuarekin, oso interesgarria. Galdera bat eginen izun, duele hilabete batzuk, joan urteko amaieran, eta urteak aurtengo hasieran, aipatu zen behar bada destan, zuzenduko zenuela, Stephen Kingen lan baten antzezpena. Eta oraindik ari zara horretaz pentsatzen edo? Bai. Liburua zaila da egokitzen, oso luzea da, une honetan dagoen gidoia luzeegia da, eta ez dago prest hori film egiteko. Hori gertatzen da, lan handia egiten duzu gidoiaren gainean, eta ala beharrez gidoi denak ez dira onak izaten film bihurtzeko. Espero dut hau bilakatzea. Astea berriro zibilizazio modura, hori da ideia, baina oraingoz ez dago prest.
Ez dezagun hortaz hitz egin, eskerrik asko. Bueno, presa horreko interesgarri zen, da bukatu behar dugu, eskerrik asko.